Ikasle kopurua guztira 500 inguru izan ditugu urte hauetan zehar, aurten 47 dauzkagu. Masterrak gai ugari ematen ditu disiplin artekoa baita, hortaz gradu ondo gisa hartzen ditu titulazio ezberdinetatik datozen ikasleak, eta ematen diren gaiak oso oso anitzak dira, teoria feminista, ekonomia, demografia, osasuna, kirola, planteatzen dugu zuzenbidea, nola ez, antropologia, hirigintza, historia, eta hain zuzen ere prestatu nahi ditugu pertsonak hiru atal nagusietan ondoren berdintasun politikak gauzatu ahal izateko, administrazio publikoan, enpresetan eta hezkuntzaren arloan, horiek dira gure lan eremu nagusiak. Baina horretaz gain, nik uste dut edo iruditzen zaigu masterraren eragina haratagoa dijoala, gure geletatik kanpo ere badijoala, gizartean ekintza ugari eta mugimendu ugari sustatu ditugulako, komunitatea handia osatzen dugu, bai irakaslego, ikasleak izan direnen artean, gurekin lankidetzan ari direnak praktikak eta egiten ikasleak hartzen dituztelako, hortaz oso komunitate zabala osatzen dugu, gure artean informazioa partekatu egiten dugu, masterraren baliabideak erabilita, eskari ugari jasotzen ditugu ere adituak behar ditenean edo lanpostuak eskaintzeko momentuan, eta saltoa egin dugu ere sare sozialetara ere, aurten blog batekin hasi gara, eta sareetan daukagu presentzia irakasle eta ikasleen artean. Eta azken finean iruditzen zaigu masterrak daukan balio haundi bat dala, esan bezala proiektu feminista izanik, azken finean da feminismoaren ikuspuntutik planteatutako erraminta edo tresna dela. Hau da, azken finean gure helburua, gure azken helburua edo lehen helburua, segunetan hondik begiratzen dugun, berdintasunean oinarritutako gizarte bat eraikitzen datza. Eta horri zuzentzeko behar ditugunak unibertsitatearen arloan, behintzat formakuntzaren arloan, horretara bideratzen dugu. Gizarte berdintasunean oinarritutakoa eraikitzeko proiektu feminista horretan.